IMH sortu zen garaia haietan, lanbide heziketako ikasketak bukatu berri nituen. Goratzen ez nolan epoka hartan, oso abizen proiektuak, gora bera, arriskuak, mekanika egoarren galtzeko eta abar. Zorionez, orduan norbetxek bere lana ondo inzaban, eta gaur egunean, justot IMH dela eredu bat enpresak eta eskolan, lanbide heziketan arteko elkarlanan eredu bat. Eta nik uste dut hori dela gakua gaur egunean landu bia dana, mantendu bia dana. Eta, hor daude beste proiektu batzuk ere gaur egun, IMH-an barruan, ikasitalan, ingenieritza alternatiboa, eta artean ditugun beste proiektu batzuk zuzenian, enpresari zuzenduta, eta danak elkarlanian eta besti enpresan biharrak hornitze hori jarraitzen. Eta nik uste hori dela eredua eta hori jarraitzu bia da, eta ikusi da denporiakin ere bai nolan beste herrialde batzutan, beste sektore batzutan ere bai eredu jarraitzu dan, eta gaur eguneko realidadia da Euskal Herrian esan dezakegu har egon gaitezke dakagun lanbide heziketa maila Europa mailan kokatuko nukenik maila handikoa dela.